udaletxe neurin ezu idan hori jaizei hasi edimote. Bueno, jai batzordi eskerrak, niri horako gauza bat egin proposatuztien eta eskertzen zite piloan niri emoti jaizei hasieri azteko. Zami da, herri zen niri enazela persona garrantzitsu bat sentitzen, baduzela beste pertsona batzu ni baino garrantzitsu bizinela, baina, bueno, nahitzen nervioso egon, amena, eta eskertzen da, eta oso gustora zuei hau esan da. Urtik aurrera doizen lez, herri askotan da, jai askotan lez, beti falta izaten da non horrez da. Gure kasun, bat falta da, oingo aztin oso berri hon bat eukien duen eta laster gure hartin jongo da, eta hoize, aingeru laster beran familiziaz da gure hartin jongo da, eta oso berri hona da, eta berai amendik animo bat. Amaitzen guteko, oinik emomitzu eta zuei danoi eskerrak, ezta? Esan da modun, niko indela urte bete profesional eta paseo naban, eta hori nire bierra izen da, baina, bueno, herritxarrak eta Fai familizik herritxarrak eta lagunek nire etapa barri zen parte hartzezu egunero, beti jokatzeten nini edo zelan dauen edo beti edozein galdera eta edozein gauza itxestezu, eta niri horre postasun bat emotezte eta aurrera segitzeko gogo bat, ezta? Eta hori eskerrik asko zuei.
Bueno, nahikoa, azokatira, Zuka konponten da, ez da? Txalo, guztiak batera, horia, Bat, bi, eta hiru. Gorria. Ez, no kesan. No, notik trampatien bat aldago eta ogia esan da? Ez, hiru kotatzea joan, Bat, bi, eta hiru. Ogia! Txalo bero bat, gorka eta gara. Bi, eta hiru. Emon? Jarraitu? Guztia, atera hori gula. Jarraitu. Txalo bero bat, emago dio mi eta. Gustuko zu ezi komplikatua den lotzea. Imaginatu gero askatzea, bale? Kasu enpresarik ez da? Zara kontuko azkara egiten, Hortxe, bale, gustuko zu ez orkateak eta Hiltzarako sustaion, jarriko zen hemen neratuan, hortxe, aurre berga, bale? Bilago, eta aurre berga, bilago, seguro jarrako, Bai? Eta ikusi, hortxe dago, Hortuta, Bai? Bai? Ez da, azmarre Zeratu gara zuzu horren egiten, Zeratu gara zaldik eta hoberen egiten, apura zaila da egitea, baina ikusiko ez da, Hortuta, Jon, bai? Bai? Zenos, inieixen da nau, uste zuez, horreke iraguzo ez. Trentza, hemen trentza dekotez. Horre trentzak, goixero, amumak horrazten endun eskolara joateko. Ze politezta. Josebaten, unik oso pitxu ez zeuentzat ekartez. Ustez jatzu ez? Dardago zertxu bai, Hori jatu guztetan. Zera, pues entra isu egan horrek alimentu egan. Coca-Cola, ketolako geuse pari. Lehenengo nertu. Kartikoa bai. Barriketzi eta baina... Ze barriketa? Nobilo, bizkoi. Medio zera! Ikusi da egin! Kontu zimizenek beha, Zure betzen? Ez da batekoa izan zuelako ez, neri bezaztien da. Beste guztiak zuzen badeko, ¿Cuántas veces te tengo que decir que en la escuela no se puede hablar en vascuence? Esa lengua que solo sirve para hablar con animales, ovejas, perros y no más. ¡Castigada! Vas a llevar este anillo hasta que yo te diga. Siempre igual.
A ver. Amendo beste individuo zamape. Oye, ¿usted ya está en Valentín? Sí, venga. Ole zapatake, o mucho estoñete. Politxe que está. Que no es zapatake. Pimplan. Adite, ondo, Dirritzen baina paren